Kaixo, eguerdi on denoi, Nekane naiz, Dakota dakazue hemen, Pagoetako Parke Naturalian gaude, eta Agorregi zalditokiei buruz hitz egingo dizuet pixkat. Agorregi Irikizun Miguelek orain dela 25 bat urte, gutxi gora bera. Bere aitona juntzan Argentinara emigratu intzun, eta han lan aintzun zaldikin. Orduan hortik datorkio behai ofizio hau. Gero hain dela 25 bat urte ezagutuzun Luzirriz, dala susurradora garrantzitsu bat, eta hori aldatu zitzaion ikuspuntu guztia, eta erabakizun irekitzea, Agorregi. Agorregin filosofia da zaldiekin erlazio bat sortzia, ez bakarrik zaldia montatzia. Doma naturala da hemen gehiena lantzen dana, eta monta naturala. Biolentziai gabe, sariekin, ordune pixkanaka, behake konfiantza hartzeu pertsonakin, eta ez da bildurragatik lan aitea, baizik, behare gustora sentitzea onduan daukan pertsonakin. 3 zatitan bezala banatzen dugu lana, bat da familia arteko paseuak, gehien bat familia eta umetan enfokatuta dago, ez? Proiektu berri bat martxan hasi daia baita ere, bullyinga sufritzen duten umientzat, eta tortzedia saioak lantzea baita. Zaldiak umiai, emateio konfiantza handia, asko tortzedia autoestima oso bajuakin, orduan zaldiakin ariketa dakiten lortze duten einean, bakar autoestima hori hilotzen dijoa. Orduan, zoragarri sentitzeia, eta, karo, maita gerria dia. Ja, horrekin bakarrik, eta hortaz aparte, doma naturalare bai lantzen da. Oain udan gaudela, udalekoak antolatze dira baita aurrentzat, goizez izate da beti, astelenetik ostiralea, baina moldatze gea beharren arabera. Izan daiteke aste bat, izan daitezke 2 hilabete, 3 aste, bakoitzak nahi duna. Adina gutxi gora bera, 5-6 urtetik, normalian 14 urte bitarte arte hola izatea. Inglesa pixkat lantzen da, ez dira ematen inglesko klasiak noski, baina bai saiatzen gea paseotan eta ingleseko kontzeptuak ematen. Paseuak izate dira Pagoetako Parke Naturalean zehar, hor dago Agorregiko burdinola, hortik pasatze gea. Gero daude paseo bat baino gehiago desberdinak, nivelan arabera baita ere. Maila altuagoa baldin badakazu edo helduak izan ezkeo, paseua luzeagoa izatea, igual pare bat ordu. Ez dira nahazten maila desberdinetako jendia, hori bai. Hauek neguan egia da ez dutela lan asko egiten, deskantzu asko eukitze dute, gero udaran pixkat gehiago egin behar dute. Baina egia esan oso ondo bizi dira, zelaietan daude, denbora pila bat, zoragarri ote dira. Ezagutu dezuen nola lan egiten deun Agorregi zalditokian, agurtzen gera denok, eta udan hona torri nahi badezue, ongi etorriak izango zeate. Zuen zai gaude. Agur!